Ongi etorria, La Loca de la Casaren kakoratz lanean hasteko online kurtsoaren 6. gaira. 6. gai honetan, zuzenean kakoratz lanean aritzen ikasiko dugu. Horretarako 3 adibide erabiliko ditut, eta lehenengoa eta sinpleena manta bat izango da. Horretarako, jadanik egiten badakigun katetxoarekin hasiko gara. Normalean, katetxo hau mantaren zabalera izango litzateke, baina nahi baduzu ere luzera ere egin dezakezu. Hau adibide bat denez, 21 katetxo egingo ditut, eta hortikan ikusiko dugu nola egin. Pare bat gehiago eta horrela. Gero hasi baino lehenago ere, aukeratu beharko ditugu zein puntu mota egin nahi dugun mantarentzat. Ikasi ditugun puntuetatik, kombinazio bat ere egingo dut kasu honetan. Puntu baxua eta puntu altua nahastuz. Lehenengo lerroan puntu baxua egingo dut, beraz, katetxo bat, eta bigarren katetik hasita, puntu baxu bat egingo dut, puntu bakoitzean. Eta horrela, lerroa amaitu arte. Iritsi gera lerroaren amaierara, azken puntu baxua falta zaigu, eta orain lerro aldaketa egin beharko dugu. Hau egiteko 2 modu daude, nik bat nahiago dut, baina biak erakutsiko dizkizut eta gero zuk aukeratu dezakezu gustokoen duzuna. Lehenengo aukera, 3 katetxo egitea izango litzateke, kasu honetan puntu altua delako. Buelta emango genioke lanari, eta 3 katetxo hauek, bareta edo puntu altu baten lekuan hartuko genuke. Orduan, hurrengo puntu altua, lehenengo puntuan egin beharrean, bigarrenean egingo genuke. Eta gero, horrela jarraituko genuke, puntu altu bat, puntu bakoitzean eginez. Zer gertatzen da? Hemen, iskina honetan, pixkat zulo moduko bat gelditzen dela, eta niri pertsonalki ez dut oso gustoko. Gero amaiera oso markatua gelditzen da. Erakutsiko dizut orain, nola egiten dudan nik, eta nola nahiago dudan nik ateratzea. Horrela, lehenengo lerroaren amaierara goaz berriro, 3 katetxo egin beharrean 2 egingo genituzke, 1 eta 2, buelta emango diogu lanari, eta kasu honetan, aria hartu, eta lehenengo puntuan egingo genuke puntu altua. Horrela. Eta horrela jarraituko dugu, puntu altu bat, puntu bakoitzean eginez. Kasu honetan, 2 katetxo hauek ez dute puntu bat bezala kontatzen, bakarrik altuera ematen diote lanari. Kasu honetan ez dira gelditzen, ez da hainbesteko zuloa gelditzen, itxiagoa gelditzen da, eta niri pertsonalki gehiago gustatzen zait. Orduan, aukeran badauzkazu 2 moduak, eta horrela jarraituko dugu puntu altu bat puntu bakoitzean eginez, lerroa amaitu arte. Hemen iritsi gera bigarren lerroaren amaierara, azken puntua falta zait, azken puntu altua, hementxe, eta orain lerro aldaketa tokatzen zaigu. Kasu honetan, hurrengo lerroan puntu baxua tokatzen zaigunez, katetxo bat soilik egingo dugu, lanari buelta eman, eta lehenengo zulotxoan puntu baxua egingo dugu. Eta horrela jarraituko dugu, lerroa amaitu arte. Iritsi gera 3. lerroko azkeneko puntuetara, bat bakarrik gelditzen zait, eta hemen oso garrantzitsua iruditzen zait kontuan hartzea zein metodo erabili dugun lerro zigotzeko jakiteko nun egin behar dugun azkeneko puntua.
Kasu honetan, bi puntutxo, bi katetxo egin ditut, eta ez dute beste puntu altu baten lekua egiten. Beraz, azkeneko puntu altuaren gainean egingo dugu, eta bi katetxo hauek libre utziko ditugu. Beste aukeran, 3 katetxoek puntu altu baten lekua betetzen dutenean, azkeneko puntua 3 kate hauetatik goikoenean egingo genuke. Eta hor utziko genuke azkeneko puntua. Ados? Orduan, kasu honetan bi daude, beraz, puntu altu honen goikaldean egingo dugu azkenekoa. Eta, orain, oso modu simplean, jarraitu dezakegu manta edo bufanda bat edo nahi duguna egiteko. Kasu honetan, hurrengo lerroa puntu altua izango litzateke, 2 katetxo eta jarraituko genuke. Puntu ertaina egin nahiko bagenu, igotzeko modua hurrengoa izango litzateke. Katetxo 2 katetxo hauek puntu ertainaren lekua okupatuko balute. Eta orduan, hurrengo puntu ertaina, 2. puntuan egingo genuke. Ados? Orduan, 2 katetxo hauek puntu ertaina bezala balioko lukete, eta hor jarraituko genuke puntu ertainak egiten. Puntu bat, puntu bakoitzeko. Bestalde, beste metodoa erabiliko bagenu, puntu bat soilik egingo genuke igotzeko, buelta eman, eta lehenengo puntu ertaina, lehenengo puntu honetan egingo genuke. Hau da nik gustokoen dudan metodoa, eta horrela egingo dut. Azkenik. Eta horrela, konpaktuagoa edo itxiagoa gelitzen da, eta ez dira zulo horiek ikusten. Eta horrela jarraituko genuke puntu ertainak egiten lerroa amaitu arte. Hurrengo adibidearekin hasiko gara orain, eta hau izango da lepokoa. Horretarako, beti bezala, korapilo mugikorra egingo dugu, eta lepoko ingurua neurtu ondoren, neurri horren katetxoa egingo dugu. Horrela, neurtu dugun luzera hartu arte. Kasu honetan, adibide bat da, beraz, pixkat txikiagoa egingo dut. Horrela, iritsi gera neurtutako luzera horretara, eta orain, azkeneko puntu hau eta lehenengo puntua elkartuko ditugu. Horretarako oso garrantzitsua da, torsiorik ez edukitzea katetxo horretan. Beraz, trenza duen alde hori, kanpo aldera jarriko dugu, eta, torsioa egiten du, eta hemen azkeneko puntuan, puntu irristatu batekin, elkartuko ditugu. Eta, konfirmatuko dugu, torsiorik ez dagoela. Hau, oso garrantzitsua da, bestela lana ez zaigu ondo aterako. Ados? Orain, lepoko hau puntu ertainekin egingo dut, beraz, puntu bat emango diot altuera hartzeko, eta lehenengo katetxoan puntu ertaina egingo dut, eta horrela jarraituko dut puntu ertainak egiten katetxo bakoitzean. Eta horrela lerroa amaitu arte. Iritsi gera lehenengo lerroko azkeneko puntura, eta lehenengo lerro hori amaitzeko lehenengo puntu ertainarekin elkartuko dugu puntu irristatu baten bidez. Eta hurrengo lerroarekin jarraituz, katetxo bat egingo dugu altuera hartzeko, eta hurrengo puntu ertain bakoitzean puntu ertain bat egingo dugu. Eta horrela, jarraitu dezakegu lerroak errepikatzen, nahi dugun alturara iritsi arte. Hauxe litzateke adibidearen amaiera, ikasi dugun bezala, lerro batzuk 5 lerro egin ditut, puntu ertainetan,
Eta hau itzateke emaitza, orain bakarrik faltatuko litzaiguke ari hauek galtzea, ondo istea, hori aurrerago ikasiko dugu hurrengo gaietan, eta prest izango genuke guretzako edo oparitzeko lepokoa. Hirugarren adibidearekin hasiko gera orain, Moebius hilerako zinta honekin, ikusten duzun bezala lepokoaren antzekoa izango litzateke, baina tolestura honekin. Hilean jarrita, bandana edo turbante efektua egingo luke, eta, ere lepoko, infinito formako lepoko bat izan daiteke ere, baina, kasu honetan, hilerako zinta egin dugu. Lepokoa lantzeko erabili dugun metodo berdina, edo oso antzeko erabiliko dugu, baina hasierako momentuan aldaketa txiki bat besterik ez dugu eta ikusiko duzu zein errex egiten den hilerako zinta hau. Has gaitezen, orduan, egingo dugun lehenengo pausoa, beti bezala, korapilo irristatu hau, eta katetxoa izango da. Katetxoaren luzera jakiteko, buruaren perimetroa neurtuko dugu, eta neurri hori hartuko du katetxoak. Kasu honetan, nik 21 korapilo egingo ditut, adibide moduan egiteko. Hori da. Orain, ondo fijatuko gera, katetxoaren bi aldeak zeintzuk diren, eta trentza moduko itxura daukan aldeak beti guri begira jarriko dugu. Eta lepokoaren moduan, puntu irristatu batekin, bi aldeak elkartuko ditugu. Eta borobil honetan, trentza aldea kanpora begira geldituko da. Katetxo bat egingo dugu, eta buelta hasiko dugu lehenengo kateko goiko partean puntu baxu bat eginez. Ikusten duzun moduan, katetxoak bi zulotxo ditu, bat goiko aldean eta bestea beheko aldean. Normalean, bietako batean sartzearekin ondo dago, baina kasu honetan oso ondo fijatu behar gera, ze beti goiko aldea hartu beharko dugu. Ados? Kateko goiko aldean sartuko dugu kakorratza, ari hartu eta puntu baxua egingo dugu borobila amaitu arte. Orain iritsi gera bueltaren amaierara, orain tukatuko litzaiguke bueltako lehenengo puntu baxuan elkartzea, lepokoarekin egin dugun bezala, baina egingo duguna hurrengoa izango da. Lanari buelta eman, eta puntu baxu bat egingo dugu aske utzi dugun katetxoaren arian. Hortxe. Eta horrela jarraituko dugu katetxoko beko ari horietan puntu baxu bat egiten. Horrela, buelta osoa jarraituko dugu, eta ikusten dezunez, hartzen du ja zintak Moebius forma edo infinito forma hori. Horrela jarraituko dugu, buelta amaitu arte, puntu bat eginez, puntu bakoitzean, baina kateko azpiko ari horretan. Eta horrela jarraituko buelta amaitu arte eta ikusiko dugu nola markatzen den Moebius forma hori. Hemendik aurrera egingo ditugun pauso guztiak puntu baxuak egitea izango dira. Ez dugu lerro aldaketarik egin behar, baizik eta infinitoan kakorraz lanean aritu, puntu baxu horiek eginez, buelta amaitu arte. Iritsi gera bueltaren amaierara eta ikusten duzu, ja,
bueltatxo edo korapilotxo hori markatuta dago. Eta orain, adierazten digu nun dagoen jarraipena, puntu baxu honetan. Eta horrela jarraituko dugu, ez du lerro aldaketarik, ez ere egin behar, jarraitu besterik ez. Puntu baxuak egiten, eta gustoko dugun zabalerara iristen garenean, hau izango da emaitza. Korapilotxo hori gelditzen da, eta orain gure irudimenaren arabera, jarri dezakegu adibidez korapilotxo honetan botoi bat, irudi bat, josi dezakegu eta horrela finko gelditu daiteke, zintatxo bat ere jarri dezakegu, hori beti aukeran. Baina ikusten dugu nola gelditzen den Moebius edo Infinito efektu hau eta zein erresa den egitea.